Gaur herri galdeketa egingo den herri guztietan halako komunikatu bat edo eskutitze bat irakurriko da, eta hemen ere irakurriko da. Bai? Bueno, heldu da ordua. 128 urtezontzi irikiko dugu Euskal Herria. Zein lasarte hori. Hilabetetako lanaren ondoren gure herritarren borondateari bide ematera goaz. 258.000 lagunek aukera izango dute gaur herri honen etorkizunaren inguruan hitza hartzeko. Aurrean biderik ez da, norberak egina ez bada. Hala dio Anarik bere abesti batean. Erabakitzeko eskubidea aldarrikatzetik egikaritzera pasagara. Herriz herri, pausoz pauso, milaka herritarrok egin dugun lanari esker. Herritarrok ahaldunduz, bide itxaronpentsu bati hasiera ematen ari gara. Sinesten baditugu etorkizun hobe bat posible dela, eta denon artean eraiki behar dugula. Eta noski, aurrerantzean ere lanean jarraituko dugu, herri honek bere etorkizuna erabaki dezan. Ezina, ekinez egiten dalako. Hilabeteotan borondateak egin ditugu. Adostasunetan sakondu, konplizitateak gehitu. Traba guztiak gainditu ondoren lortu dugu hautesontziak plazara ateratzea. Zilegitasun, legaltasun eta berme guztiekin, eta normaltasun osoz. Orain bai, herriari galdetzera goaz. Herritarrok borondatea eta konpromisoa geldi ezina delako. Bide txikitik handira egiten ari gara, baina jada 550.000 lagun bizi diren eremuetara iritsi gara herri galdeketekin. Euskal Herritar guztien aldeko ekarpena izango da gaur beste 50.000 herritan egingo dugu. Parte hartzeak egiten gaitu herri eta gure botoak irudikatuko du etorkizunean nahi dugun herria. Herri bat garelako, erabakitzeko eskubidea dugulako, herritarron garaia delako, gure esku dago. Parte hartu eta eman zure botoa lasarte horrian hori.